Jose Ulibarriren oroitarri honetan bildu gara Noaingo bataila gogora ekartzeko. Ez dugu bataila gogora ekartzeko asmoa bakarrik. Nafarroak bere burujabetza berreskura dezan aldarria egiten dugu irmoki. Urte gutxi falta da Gaztelak Nafarroak konkistatu zuela 500 urte betetzeko. Egun, demokrazia diotenaren pean bizi da herri hau. Baina egiazki, ez da inon demokraziaren zantzurik. Ez dugu burujabetzarik, ez gara azke. Ez gara gure kabuzari. Dagokigun aldarrikatzen dugu. Europako beste hainbat herrik berreskuratu edo lortu dutena nahi dugu gurean ere. Aurten, pregoilari 3 alkate ditugu. Agurne Barruso, Bergarako alkatea, Peio Gurbindo, Atarrabikoa, eta Pedro Apestegia, Ziraukikoa. Aurrera alkateak. Eguerdion eta eskerrik asko antolatzaileei Bergarako alkate moduan aukera hau emotiarren. Oindala 5 hilabete, otsailaren 1ean, Amailurren izan ginen, batzen gaituenetik abiatuta gure herriaren burujabetza aldarrikatzeko. Eta 1512, 2012 ekimenari babesa emateko. Gaur berriz, hemen bertan, Noainen, 1521ean, Nafarrok gure burujabetza berreskuratzeko egindako saiakera gogoratzera gatoz. Hemen galdu zuten bizitza 5.000 inguru nafarrek gure independentziaren alde. Nere herriari, gaur egun Bergara Atenari, 1269an Gaztelako erregeak izen aldatu eta hiribildu izaera aitortu zion. Baina Bergararrok ezer gutxi dakigu horretaz. Bergararroi beti erakutsi digute Bergara 1269an hasi zela. Ordura arte ez zegoen ezer eta Bergara inoiz ez da izen Nafarroaren zati. Gure herriaren historia Gaztelako erregek nahi izan zutenean hasi omen zen. Bada euskaraz esaera bat eta gure etxean askotan entzun izan duguna eta da atzealdeak erakusten duela aurrealdea nola dantzatu. Eta guk gaur hemen atzealdea gogoratuko dugu, baina beti ere aurrealdean nola dantzatu erakusten digulako. Udalok aurrera begirako lan honetan badaukagu zeregin nagusi bat eta gure burujabetzari laguntzeko aukera eder bat. Alde batetik gure herriari eta gure herritarrei gure benetako atzealdea erakutsi behar diegu. Benetan nor izan garen eta zer izan garen erakutsi behar diegu nor izango garen jakiteko. Eta hainbat urtetan jasan dugun eta gaur egun jasaten dugun asimilazio ideologio eta kulturalari aurre egin behar diegu. Amaiurren egin genuen antzera, gaur Noainen egiten ari garen gizan, 3 udal elkarrekin, batzen gaituenetik abiatuta Nafarroa osoaren burujabetzaren aldeko urratsak eman behar ditugu udaletatik. Eta eman ditzakegu, 1976an, alkateen mugimenduen izenpean eman zituzten, eta guk ere emango ditugu. Az gaitezen bada, elkarrekin lanean, Nafarroa osoaren burujabetza berreskuratzeko eta herri honetara benetako demokrazia itzultzeko. Gaurko leloak dioen bezala, ez baitago demokraziarik herri zuiran hori gabe. Gora Nafarroa! Gora!